Kaixo, ongi etorriak ondorengo bideo azalpen honetara. Bertan, tailerreko baliabideak 4.0-rantz Biki Digitalaren laguntzaz azalduko da. Hau urte guztian garatu dan proiektu bat izan da, eta ondorengo bideo azalpen honetan, espero dugu ibilbidea pausuz pausu eta era errez batean azaltzea. Eibarreko Armeria Eskola eta Bergarako Miguel Altuna izan dira bertako partaideak. Armeria Eskolatik Asier Uskola izan dugu partaide, eta Miguel Altunatik Gilen Santiso eta ni Alaitz Kristobal. Biki Digitalaren inguruan duela bi ikasturte hasi ginen Simumatiken eskutik. Honi esker Biki Digitalaren kontzeptua eta bere potentziala identifikatzeko aukera eduki genuen, eta aurreko ikasturtean Siemensen NX-era salto egiteko aukera eduki genuen. Ondorengoa da bideo tutorial honetan jarraituko den gidoia. Beraz, hasierako planteamendu bat ikusiko dugu, ondoren Biki Digital kontzeptua lantzeko hainbat plataforma desberdin aztertuko dira, gero gure proiektuaren garapena azalduko da, azken emaitzak ikusiko ditugu, demostradore baten bitxartez ikusi ahalko da zer egin dugun, eta bueno, gatara ditugun ondorioak eta gure kontaktuak ere bertan konpartiruko dira. Aleko torno didaktiko baten Biki Digitala sortzea da proiektu honen hasierako planteamendua. Makinan, retrofit bat edo hobekuntza bat egitea zen asmoa, eta hortarako bere Biki Digitala ere sortzea nahi zen. Honi esker, seinale analogikoak kudeatzen ikastia zen helburu bat, objektu teknologikoak programatzea baita ere, motion kontrolerako erramintxeak eskuratzea, eta guztia kudeatzeko HMI bat programatzea. Erabilitako baliabideak software aldetik NXMCD, Simit eta TIA Portal 18 dira, eta hardware aldetik V80 serbuak eta G120 maiztasun aldagailua. Biki Digital kontzeptua plataforma desberdinetan nola lantzen den ikusteko aukera eduki dugu, eta bueno, Simumatik eta Siemens dagoeneko ezautzen ditugu, baina aurten Factory.io eta Machine Simulator ere aztertu ditugu, eta bakoitzaren onurak eta posibilitateak aztertu dira. Proiektuaren lehenengo urratsa tornuaren modelo dinamikoa diseinatzea izan da, NX-en bitxartez. Horretarako tornuaren elementu bakoitzari dagokion fisikak eman zaizkio, gero lotura elementuak eta mugak definitu dira, sentsoreak eta aktuadoreak definitu dira, eta bukaeran seinale desberdinak sortu dira. Berrikuntza bezala eta orain arte eginikoarekin alderatuz, oraingoan motore eta ardatzen mekanismoak digitalizatu dira. Tornoak behar dituen servomotorra eta maiztasun aldagailua konfiguratu behar izan dira TIA Portalen, beraien parametro guztiak txertatuz. Ondoren, HM bat diseinatu eta programatu da makinaren erabilera kontrolatua alizeteko. TIA Portalen diseinatutako HMI-a eta TIA Portalek berak eskaintzen duen objektu teknologiko bat erabilita, konprobatu dugu parametro guztiak era egokian definitu direla. Ondorengo pausoa, tornoaren modelo dinamikoarekin lotzia izan da, eta bideoetan ikus daiteke egindakoak nola funtzionatzen duen. Proiektuko puntu honetan, torno didaktikoa alde batera utzi behar izan dugu eta portal kartesiar batei heldu diogu, izan ere tornua erabilgarri ez egoela konturatu ginelako. Baina proiektuaren helburua ez taldatzen. Oraingoan portal kartesiar baten Biki Digitala sortuko dugu eta bertan parametro desberdinak konfiguratzen ikasiko dugu. Azpielburu bezala, Simit bitartez bai TIA Portal eta bai NXMCD elkartuko dira. Bestalde, Siemensen ereduetatik abiatuz, Plug and Play filosofia uztartuko da, eta azkenik Siemens Cinematicen potentziala ikertuko da.
Siemensen librerietan objektu teknologikoak kontrolatzeko HMI oinarriak ero plantillak dauzkagu eskuragarri. Beraz, ereduak jaitsi eta moldatu daitezke. Ondoren, ardatz bakoitzaren serboak konfiguratu behar dira, banan-banan, eta Telegramen bitxartez hauek sinkronizatzia lortu behar da. Portal kartesiarraren ardatz bakoitzeko zinematikak definitu behar dira, hauen parametroak dia portalen zehaztuz, eta ardatz guztiak definitu ostean, beraiek osatzen duten objektu zinematikoa ere definitu behar da. Ondorengo urratsak, ardatz bakoitza simulatzia izango da, eta baita objektu zinematiko osoa baita ere. Dia portalen bertan egin daiteke validazio guztia. Aurreko lanak egin ahala, era paralelo eta sekuentzial batean portal kartesiarraren modelo dinamikoa diseinatu da, NXMCD-ren bitxartez, eta bertan behar diren seinale eta mugimenduen muga guztiak definitu dira. Punturik bereizgarriena izan da motoreetako mugimendu zirkularra patinen mugimendu linealera pasatzea izan da. Hurrengo pauso honetan, simiten ardatz bakoitza konfiguratu alizateko, Siemensek eskaintzen digun beste eredu batzuk inportatu dira, eta honek lana errezten du ardatz bakoitzerako aurre programazio bat eskaintzen digulako. Dagoeneko, TIA portalen portal kartesiarra konfiguratuta daukagu, eta NXMCD-en modelo dinamikoa sortuta daukagu. Eta simiten ardatz bakoitza simulatu alizeteko parametro guztiak definiru dira. Beraz, orain elkarlotzeak egitea tokatzen zaigu eta simiten bitxartez egin alda elkarlotze hau. Digitalki denak ondo funtzionatzen duela konprobatu daiteke eta ondoren komisio nina ero validazioa egin daiteke makina errealean. Beraz, bai sistema fisikoak eta bai sistema digitalak konportamendu berdina daukatela konprobatu daiteke. Azken emaitza ero egindako lan guztia artxiboetan jasota daukagu eta aldi berian pausuz-pausuzko bideotutorialak ere sortu dira. Material guzti hau eskuragarri utziko dugu nahi duenarentzat. Bestalde, proiektuaren baitan beste plataforma batzuk ere aztertu direnez, guztien abantai eta desabantaien analisia eginda eta gure ustez erabilgarria da etorkizunean gure zentroetan baliabide bezala txertatu ahal izateko. Orain arte azaldutako guztia bideo honen bitxertez aurkezten da. Guzti honi esker sistema erreal baten replika bat lortzen dugu. Makina errealak eta bikiak konportamentu berdina daukate. Garatutako lana eta proiektuan ikasitakoa, ondoren ikasleei nola transferiduko den planteatzen dugu orain. Alde batetik, NXMC-ren bitxartez, bikiak sortuak eman aldizkiegu eta beraiek motion kontrola egin dezatela. Bestalde, Factory Ion bitxartez, estenatoki desberdinak jaso ahalko dira eta ikasleek PLC programak egin eta validatu ahalko dituzte. Machine Simulatorrekin baita ere, estenatoki desberdinak ireki eta PLC programan bitxartez simulatu eta konprobatu ahalko dira egindako programak eta baita ere norberak bere irude modeloak txertatu alditu eta bikiak sortu ahalko ditu. Bestalde, Machine Simulatorrek ere diseinatutako sistemak eremu virtualetara trasladatzea ahalbidetzen du eta gai honi helduko diogu hurrengo proiektu batean. Gurekin kontaktatzea nahi izan eskero, bertan dauzkazue gure kontaktu emailak. Espero proiektua gustatu izena, eta eskerrik asko zuen arretagatik.